Gaur arratsaldean Logroñoko Adarraga pilotalekuan jokatu den partida nagusian lehen erdia erabat kaskarra izan da. González eta Zubieta aparteko jokorik egin gabe 10-5 aurreratu dira. Etxarrikoak bizkarra erakutsi dio Bejinori eta atzo bertan urruti jokatu beharrean izan zen Oinez Bengoetxeak arazo handiak izan ditu jokoan sartzeko. Atzo berruti jokatu ginen da, beti kosta egiten da bai, ez? Eta ja udare pisu edamakiu, baina gustora behintzat, ez? Esate izote, hasiera horren ondoren partio hola iraztea ezinezko ematen zuen da, hola suertatu da eta bultzatu sopozu. Ezinezko ematen zuena errealitate bihurtzeko asmoz, partida erdian azegartzekoek pilota aldatu dute eta pilotaz gain partida bera ere aldatu da. Zubietak ezin zion kendu Bengoetxeari eta honek jakina ez ditu aukera galdu. Leitzarrak azkenean 11 tanto bukatu ditu, hauetarik 6 aidez. Amaieran, ia ordu betean, ia 4 pilotak adaio ostean, Gonzálezek eta Zubietak 15, Bengoetxea 6 eta Bejinok 22. Gaurko galtzaileek datorren aste azkenean indarrak neurtuko dituzte, Titin eta Merino 2 aurka.